itxaropentsu izateko arrazoiak erakusten dizkigula Debagoienaren kasuan, ez? Bueno, eta adierazle, ba, lehen adierazle, aipatuko nituzken adierazteko batzuk, ba, BPG-aren balioa bera, ez? Lehen edo bigarren postuan usten du eskualde hau BPG per capitaren balioa ikusten badugu, baita ere langabezia tasa bera, noski krisiak horrera egin bat izan du, baina oraindik ere, bueno, ba, Debagoienak azaltzen dituen langabezia tasak, ba, ba, beste eskualdekin alderatuta positiboagoa uzten digute argazki hori, enpresa txiki batzuk, agian atzean gelditzen direnak, dibertsifikazio behar handia dutenak, ez? Eta bueno, horre lehiakortasuna bultzatzeko, ba, erronkatako bat tamaina handitzea da. Eta zergatik ez, ba, enpresa txiki horiek, enpresa handien desapean, ez? Ba, baita ere kanpora irtetzeko aukerak identifikatzea, zuk aipatu bezala ze komplementariadek identifikatu eta tamainan ditu eta produktu berri batzuk bultzatzeko gaitasuna garatzea. Hori ez da erreza, naiz eta lankidetzarako kultura bat izan. Eta beste gauzatxo bat baita nik azpimarratuko nukena da, eta pixkat administrazio publikoen egitekoari lotuta, badagoela eskualde maila eta zitzeien ari gara, baina noski eskualdea da autosuficientea, ez, zentzu askotan, ez. Eta badago baitare erronka bat, maila, lurralde maila ezberdinen arteko dialogo horretan, ez. Eskualdea oso proaktiboa izan da eskualdea sustatzeko politikak bultzatzen, ba, lehen esan dugun dialogo eta lankidetza kultura horregatik, baina baita ere Euskal Herri mailan eta bueno, Euskadi mailan adibidez, badago erronka bat, ez? Provintzia mailarekin, erregio mailarekin, bueno, ba, dialogo hori eta estrategi partekatu hori eta bizio partekatu hori eraikitzeko orduan. Ez bai aipatuko nuke eskualde honek dena aipatzen zen, zerrek egiten du posible, ez, lehiakor egitea. Nik zete herritarren baitan badola elementu bat identitatearena, ba, garrantzitsua dela baita aipatzea, ez? Ez da kasualitate sortzen kooperatibismoaren baitaren mugimendua, hori bada baita ere, ba, pertsona batzuek eskualde honen alde lan egiteko nahi hori, ba, sutsuki garatu zutelako, ez? Eta orduan, bueno, ba, baita ere arro egote hori eta hori bai, ba, nik esango nuke eskualde hau, ba, ezaugarri hori badaukela, ez? Eta bertako biztanleek, ba, identitate horren bitartez, bueno, ba, badaudela arro bereien eskualdeko ekonomia eta, bueno, hori nabari dala, ez? Eskualde honetan, ez?